Egia azken aldin ez dutela batea entzuten, eta bani joa bastante denboa kaso egin gabe, baina nik uste taldiakin gehien entzuneten da gehien markatu iten taldea berri txarrak izan dela. Musikalki transmititzeitena, letrak idazteko modua, gauzek eskusatzeko modua ere bai, asko gustatzen zait. Baina nola azken aldin ez diote bola gehiagin eman, beste talde bat esango ere bai, oin dela ez asko deskubritu nuna. Eta Royal Blood taldea da Brightoneko duo bat, bajista eta baterista, bajua da abeslaria. Eta kriston energia transmititzei talde honen eta asko gustatzen zait. Bat imposible egiten zait, nire bizitzako disko bakarra ez dut. Ordu noixe, 3 esango ditut. Lehenengoa mendeku itxuan indarrak batuz. Indarra handia eukizun disko honek errin. Atea zuen okerrez bandi manago 2009 urtean, nik 9 urten ezkan, eta nik unbetxo banditzen. Eta nik usten nire nahian handikola jaso nula horretxean zen diskoa, eta ez da gizei pasatitzaian obsesionatu nintzala, eta hainbeste entzunun raiatuta dena nintzala. Etxean noa indikan gorretak eta kanta batzuko indikan, ezin dizut entzun ja. Eta mendeku itxua. Gero, bigarren diskoa aukeratzen da Mikel Laboan bat 3, ze euskal musikagarrikoia asko bideztet, eta batez gehien gustatzen zaiten autoria, gehien maitetena Mikel Laboa da. Eta bere disko hau konkretuki asko gustatzen zait. Nazka 19 kanta, eta horien artean ez dut esango kanta honenak, baina mitikonak hortxe daude. Negur bilak, aika mutil, txoriak txori, ez dakit, okurretu ezkizuen guztik, hortxe daude. Eta gero azkenekoa igual gehien, oantxe bertan gehien definitzeitena, Willis Drummonden A-B diskoa. Lehenengotikan azkenekoa, esatean bezala, solo temas persubitzea eskit daudela, asko gustatzen zait. Hau irritu zait galdera ez daiena, ze gustatzen zaizkiten kantak milioi bat daude, ez da bukatzen lista. Orduan, beste gabe bat esateatikan, Red Hoten Californication. Hemen Garbinekan Anarin letran bat aukeratuko nula, ze asko gustatzen zait bere espresatzeko modua. Erabiltzeitun abstrakzioa, metafora eta hitz joku horiek asko gustatzen zaizkita pila bat konektatzet. Eta aukeratzeten esaldia da, ametxe nire izten eurtua bestian nire barrutik salto egin, eta nire buruaz beste bat egitea. Eta aukeratu eta esaldi hau zen eraitak bere buruaz beste intzun duela 6 bat urteola. Eta egia oso etapa gogorra izan zela nire guztakoa, baina esaldi honek gogorarazteiten bezala olako gauzetatik nire alderdi honek atea berdia, eta nik asko ikasiet gertaera hortatikan, bizitza ikusteko dakaten ikuspuntua modua etzan berdina izango gertatuko ez balitz, eta esaldi honek azkenean ez zait iruditzen Anarin esaldi sakonena ola politena gora bilena, baina bai gogorarazteit gauza itxusitatik hande gauza politiak ateatzea badaudela. Esan berdet, naizela gehiagik fijatzen jendeak jotzeko modun, takize egite guztia, gehiago naiz entzutekoa eta jazta. Ez dakit, horrekin gauza asko galte ditut igual, baina alare bat esateko, eta segur pila bat daudela nahi gabe referentzat hartu ditutenak, ezagutze ez dituten pila baten goiare bai seguru hortikan. Baina bat esateagatik izango dut Foo Fighterseko hil berri zaigun, oindala ez asko intzan Taylor Hawkins. Gehien bat streaming bidez entzutet, neko ondi bateko ez dela. Baina gehiago gustatzen zait diskoak entzutia. Batez dinamika hori kontzertu batzuk ikustea joan, ezagutzeztezun talde baten diskoak erosi, kontzertu ematea joan da elkar banatu beste taldeekin hori pila gustatzen zait. Eta kotxean asko biltzen naizen, ez da hor dazkatela dutxa hartzen, nahiko buelta ematezkiet eta gustatzen zait. Eta oin dela pixkate osinun toka diskoz bat, oain ikan montatzekoak eta hortxe dakat pendientea berro izemuz. Gogoa dakate bai. Ez dakatola preferentzia hondik ikan, leku guztik iruditzen eskit bere alde hona dazkatela.
eta bat esateagatikan Bilboko kanfe antzokia sangoet, ze hoxe, han ikasi nitun karrerako lehenengo urteak eta bakat kariño berezia leku horri. Leku hori da Usurbilgo gaztetxea. Ez dakitenentzako gaztetxe honek eukitu bere urte honak, gero gainbera bat eukizun bukaera aldian, eta beste arrazoi batzungatik bota intzuten da oain hemen ez dago gaztetxeiko lako espazioikan kontzertutxuetaz disfrutatzeko. Eta nahi gertatu zitzaiena da, nahiko ume harrapatu ziala, eta etapa hori ez tetela bizi izan. Nik behin egon ez gaztetxe hortan da izan zen despedidako kontzertutan. Orduan beti eman izan duit inbiri handila giro horrek eta astebururo kontzertuk eukitzea zure herri, hoxe, Usurbilgo gaztetxea. Nik usteko hendik ez dela gertatu nire bizitzako kontzertua, baina bat esango etela ze asko disfrutatu nuen, eta izan zen, kafe antzokin Bilbon, 2018 ustet, Rukula emeak ekin intzun dinamika hortan, Usurbilgo kuadrilla bat jun ginen, ez asko, baina kuadrilla poliz bat jun ginen, eta kontzertu bertan gu taz aparte etxe asko ze jende gehiago, baina kriston ondo pasa genuen, saltoka alde batea bestea, oso asko gozatu nuen kontzertu hortan. Hau izan zen, nire pagakin, inorrek erosi gabe, nik erosi nire lehenengo diskoa Durangoko azokan Marean Revolkon diskoa. Asko gustatzen zaiten talde baten diskoa izan da, enun ezagutzen, eta bai diskoa eta bai taldea asko gustatzen zaizkita da Dena Ondarrutarren Zurengua utxunea. Eta egun berdinean oparitu ziaten itxekalten Norda Norbera.